dituen zerbitzuen instalazioen eta erakasteko moduagatik. Baita beste, herrialdeko omeiekin errelazionatzeko aukera ematen duelako. Familientzako nik bota aldoten ezu da, askatasun osoaz erabakitzeko, umien heziketa erik onena zein dan, eta ikusteko pixkat bakoitxan testu inguru, ez? Publikoan aldeko apustu egin dugu guk, ikusten duguleko eskaintzarik onena dela, eta animau danei eskaintza hori betetzera, eta batez be jakitsi umik heziketa on bat eta oso bat egin. Esaten nioke Euskal Eskola Publikoaren defentsan eta ereduaren alde matrikula dezala bere aurra euskaraz, horrek eraikiko duelako etorkizuneko Euskal Herria eta horrek emanen diolako kultura berri baterako sarbide. A una familia que ahora esté en el proceso de matricular a su hija o a su hijo, pues yo les animaría a que lo hagan en la escuela pública, si es posible en el modelo D, que si no hay que lo pidan, que es su derecho y que no se van a arrepentir, que se van a sentir orgullosas cuando vean el progreso de sus chiquis y que es algo impresionante el progreso que van a hacer y que se animen.